Hona etorri gara aurtengo lehenengo 3 hilabete honetan egin dugu lana aurkeztera. Lan honetan gure eskualdea aztertu dugu. Hona hemen azterketa honen emaitza. Lehenengo Euskal Herriko probintziak eta hiriburuak aztertu genituen. Ondoren Gipuzkoako ibaien mapa ikusi genuen. Azkenik Deba garaiko herri eta mendien mapak aztertu genuen. Zer da mapa bat? Lur zati handi baten goitik ateratako argazki bat. Adibidez hemen Eskoriatzako mapa daukagu. Eskala mapa agertzen diren gauza guztiak neurri berdinean txikitzen da. Adibidez, gure gelako plano bat neurriak hartuta eta 10 aldiz txikituta. Puntu kardinalak hauek dira, iparraldea, hegoaldea, ekialdea eta mendebaldea. Puntu kardinalak mapa bat ongi kokatzeko erabiltzen ditugu. Adibidez, mapa guztietan iparraldea gorantz kokatzen du. Erdiko biztanleria. Grafika honetan ikusten dugu gure eskualdeko herriko biztanleria. Biztanle gutxien dituena Gatzaga da, eta biztanle gehien dituena Arrasate da, 23.000 biztanle ditu. Herriko herri batek okupatzen duen tokiari izaten diogu. Adibidez, gure eskualdean dagoen herririk handiena Oñati da. 108,2 kilometro karratu ditu, eta txikiena Gatzaga da. Gatzaga 14,7 kilometro karratu ditu. Dentsitatea azaltzeko toki bateko azalera eta biztanleria kontutan izan behar ditugu. Bailarako herrien azalera jakin ondoren eskalara txikitu genituen. Ondoren horrelako fitxa bakoitzari 100 biztanleren balioa eman genion. Txartel hauek herri bakoitzak zeukan biztanleriaren arabera jarri genituen. Baina Arrasaten arazo bat eduki genuen. Azalera gutxi zeukan eta biztanle asko. Denon artean irtenbidea topatzen jarri ginen. Etxe horratzak egitera baki genuen.